mila franz usaon kartzelan idatxitako testu bat irakurriko dut, eta gogoan izango ditut seme alabak presoan duten amak. Egunero ernatu behar dudalako, laugarren atala, arranoa. Bizizikloen aldaketa adierazteko parabola eder batekin topo egin dut argian. Bertan azaltzen denez, arranoak 70 urteko bizi esperantza omen dauka, baina 40 urte ingurura iristean, bere naturak erabaki baten aurrean ezartzen du. Alde batetik, dagoeneko gogorrak ere ez diren moko zein atzaparrekin eta urteek erasandako lumekin alamoduzkoan bizi edo bestetik 150 egun irauten duen eraldaketa prozeso bati ekitea dauka. Aitzetako arrakalaren batean gorde eta bere mokoa hormaren kontra kolpeka erauzi behar du. Moko berria hasten delarik atzapar eta luma zarrak erauzi behar ditu gero. Prozeso honi ekin da soilik biziraun dezake arranoak beste 30 urtez. Eta nire burua irudikatu dut. Izugarrikaria honetatik libratu naizen egunean, zeba gauza erauzi beharko dizkiot nire izateari? Parajeotan denbora igaro ala, atzaparrak eta mokoa atarazazkio nire bihotzari. Eizatzeko baino, aizatua izan ez dadin. Lumak aldiz, ugari eta eder-ederrak nituen, baina orain, enbarazu besterik ez didate egiten. Izatearen arrakalak, arima edo dena delakoaren zauriak nola sendalitezke? Ezen, barren horretan eragiten du inguratzen nauen bakarmortu honek. Sarriren hitz batzuen oihartzunak zera diozt. Preso izandakoak ez duela sekula ziega atzean uzten, panoramie. Eta nire burua irudikatu dezaket. Ur jario baten azpian, nire azalean bera doan emariak tarte honetan bildutako loia garbituko balu bezala. Kontua da, halako dohainak dituen